Estatuan izugarrizko egoera izan dute ardoaren esportazioek lehenengo sei hilekoan, 120-raino Arabako Errioxan, igoera apalago izan da 112-koa. En Rioja Alavesa no es tan elevado el aumento que se ha dado. Sí que efectivamente comenzamos a tener crecimiento. Estatuan ontziratu gabeko ardo asko saltzen den bitartean, ez da berdina gertatzen hemen Arabako Errioxan. Bertako ardo gehiena etiketaz eta botiletan saltzen baita. Bestalde oso nabarmena izan da Errusiara esportatu den ardoa, baina batez ere Arabar Errioxatik kanpo. Halako hiru handitu da Errusiarako salmenta, baina ara saldu den ardo gehiena ontziratu gabekoa izan da. Hori dela eta, Arabar Errioxan oso nabarmen txikia izan du. Yo creo que este excesivo aumento en las ventas, que se ha multiplicado por tres, se basan principalmente en los vinos a granel. En Rioja Alavesa y más especialmente en Bodegas Baigorrin no trabajamos con los vinos a granel. Todo el vino que sacamos de bodega está embotellado y etiquetado. Baina hala ere, Arabar Errioxako ardandegiak Errusiara begira daude oso merkatu handia delako eta Errusiak ez duelako ardorik ekoizten. Baina Errusiak zenbait produkturi ezarritako boikota kezka iturri bilakatu da Arabar Errioxako ardandegientzat. Boikotak ez dio zuzenean eragiten ardoari, baina Errusiako gobernuak trabak jarriko dizkion beldur dira. Hori dela eta, Errusiarako esportazioak behera egingo omen du datozen hilabeteetan.